Patxo Hotelleriak eta Mikel Martinezek 30 urte daramate elkarrekin antzerkia egiten, batzuetan taldean, gehienetan biak bakarrik eta ia beti euskaraz. Patxo kitatzitako testuen gainean, ale gogoangarriak eman dizkiote euskal humorezko antzerkiari. Maskara da, monstruo sakratuak, kontenedore baten istorioak, euskara sentzilloaren manifestua, euskaraz eta mol, edo lingua navajorum besteak beste. Azken honekin, aurtengo Donostia antzerkia saria irabazi dute, eta Patxok Max sari bat eraman zuen iaz. ¡Atentia, Patxo! ¡Atentia, Patxo! ¡Salve! Nos han pedido un discurso optimista. No hacían falta que me lo pidiera. Yo escribo teatro en euskera. O sea, si no fuese optimista... Sendatu ezineko baikortasun horren ondorioz, eta ohiko bikoteari Joseba Paola zageituta, oraingonetan pankreas sortu dute. Opa! Jabilo naiz, eta hemen nire barruan, hemen gutxi gora bera dago obra honen protagonista, Pankreas. Bueno, txartu esaten dut, ez da protagonista da, aitzakia, enredo handi baten aitzakia. Gaixorik nago, urtebete barru hilko naiz, trasplante bat behar dut, baina ez da erreza. Kaixo, ni Paul naiz, lagun suizida. Paulek erabakitzen du, adin bat iristerakoan, bere buruaz beste egingo dula. Bere aitak, izan zuen ere gaixotasun degeneratibo bat, genetikoa denez, Paulek erabakitzen du, ez dula hori sufritu nahi eta hori jasan nahi, beraz erabakitzen du, suizidatzea, eta Facebooken eta Twitterren zabaltzen du bere burua behartzeko. Eta ni Jonan naiz, Pauli urtebete falta zaio suizidatzeko, berak pankreasa ja behar du, orduan afari batean, proposatzen diot Pauli bere buruaz beste egiteko, lehen bai lehen, beste lagunari bere pankreasa emateko. Eta horrela liatzen da guztia. Gaixotasuna, heriotza, beldurra, gai mamitsuak, baina ia ezinbestean umorez kontatuta. Pankreas tragedia itxura duen komedia bat da. Dramatikoa denean, beti dauka komizitate moduko bat hor barruan, egoera oso exageratua delako batez ere. Muturrekoa. Eta personajeak ere, haien erreakzioak ere oso exageratuak dira. Neko dramatikoak dira eta guk horrela antzesten dugu, horrela, gainera, erabaki dugulako horrela antzestea oso oso serio eta dramatiko, baina horrela gaudenean ere dauka kutsu komiko bat. Atxedenik hartu gabe, atxedenik hartu gabe, lana egin azgoaz aurrean. Guk gai horiek aztertzen ditugu, kezkatzen gaituztelako. Heriotzaren kontu horretan eta pixka bat katarsi txiki bat egiteko eta, bueno, ba, etorriko da, baina behi, bizi dezagun bitartean pozik eta aprobetxatu dezagun bizitza hori gertatzen den bitartean eta goza dezagun, ez? Eta horrelako gaiekin tragikomedia egitea gutxi balitz, Patxo Hotelleriak historioa bukatuta zuela dena bertxotan berriraztea erabaki zuen. Zer duzue? Ez dugu ezer. Zer dago zuen artea? Ezer ez. Deus ez. Horixe, lasai gao solasean. Arte mota guztietan badago edukia eta forma, ez? Eta forma ez da nola nahiko kontu bat. Forma oso importantea da. Eta bideo honek ematen dio hizkerari dotorezi bat, ematen dio balore gehigarri bat. Baina baita aktoreen lana dezente zaildu ere. Jona, ni ez naiz ezkorra, ez behintzat sakonean. Bizi argudiatzen duzu. Zu gehiago nire aldean? Dudarik gabe, azken finean jokatzen dugu beste edozein komedia edo beste edozein obratan jokatzen dian elementu askokin. Egiarekin jokatzen dugu, sentimentuekin jokatzen dugu, humorea, ritmoa eta gauza asko daude. Baina, kasu honetan gainetik errima bat zaindu behar duzu eta estruktura zehatz batzuk eta baldintza konkretu batzutan lan egin behar duzu. Orduan beste korset baten barruan zaude. Kriston beldurra genien hankasartzei, begano normalean prosa hitz egiten zuenean hankasartze bat dakazu eta nola edo ala ateratzen zara ez. Baina pentsatzen genuen bertxotan ari garela hankasartzen badugu, jureak egin du eta barra. Bueno, gertatu zaigu, hankasartzeren bat, baina jendea ohartu ere ez da egiten. Bizitzari beldur diot, da maite era berean. Maite dudalako diot beldurra sakonean.
Beraz, noiz hil eta nola eta ze baldintzapean neuk erabakiko dut garaia altzen denean. Motel mingaina daukazu sasoi ederrenean. Nere belarriak ordea ez daude mail berean. Ez dut piperrik ulertu, sentitzen dut bihotzean. Ba, gainera euskalduneak oso gertuti daukagu bertsoaren kontua, ba, kantatzen delako eta improvisatzen delako, baina antzerkian ez da inoiz erabili, ez? Eta bueno, baliabide bat, eta ez baliabide, aintzineko baliabide bat. Esan dut, raperoak inork ez du konsideratzen raperoen kontua edo hip-hoperoen kontua kontu zar bat edo kontu kasposo bat, ez? Guztiz gauza berria eta eta berritzailea, ez? Eta guk zentzu horretan egin nahi izan dugu bertsoz antzeslan hau. Gauza moderno eta berri bat bezala eta ez aintzineko gauza bat bezala. Neurosia sendatzeko talde terapia egiten. Honela, umorez eta bertsoz, helduko diote edozein antzeslanek duen erronkari, ikusleekin bat egitea. Jendeak ikusten du bere burua pixar retratatuta nola gean, zeinen koldarrak izan gaitezken, zeinen ausartak, zeinen desleialak, bueno, da, azkenean hori isladatzen dugu, ez? Eta publikoa, ba, bueno, nahi dugu gurekin bizitzea eta rekonozitzea, azken finean gizakiok nolako gean eta zer egiten duen. Zer egiten dugun, da kasu hontan zer egiten dugun alako muturreko egoera batean, ez? Zaude hau aitxita, nazkatuta naukazu, pixtitzarra. Kontraindikaziorik. Seko hiltzetik aparte? Bai, baja, geina. Ez ukitxu potroik. Gu nahi duguna da publikoa hipnotizatu, ordu bete eta hogei minututan hipnotizatu, horrentzun eta hor divertitu, ondo pasau, eta gainera hori guzti hori euskaraz gerta dadila. Listo? Neurea da errua. Ez, neurea da eta ulertzen dut zure amorrua. Neurea izan da takito, ez da inkatu katea! Ez zeurea, ez da neurea ere, biona da eta bakea!